Euskarak ez du inoiz egoera privilegiatu izan. Ez da hizkuntza hegemoniko bat izan, ez da hizkuntza prestigiotsu bat izan. Eta ez du babestuko duen estaturik izan. Baina joan den mendean, euskaltzaleak ohartu ziren, hizkuntzaren garrantziaren kontzientziarik izan gabe, herriarenak egingo zuela. Eta horregatik, edo horren ondorioz, hizkuntzaren berreskurapenaren aldeko mugimendu indartsu bat sortzen hasi zen. Eta hor etorri ziren lehenengo ikastolak, kultur lurraldi bat ernatu zen, hizkuntzaren ofizialtasuna eskatzen hasi zen, eta hedabideen beharra ere argi ikusi zen. Zergatik, prentsak, irratiak, telebistak, istorioak eta historia kontatzen ditu. Eta denok erabaki nahi dugu, gure berri, gure munduaren eta gure errealitatearen berri nola eman. Euskaldunon errealitatea euskaraz eman nahi genuela aldarrikatzen lehenak prentsa idatzikoak izan ziren. Hizkuntza txikiko agerkari bat dagoenean menpean, handiagoko baten menpean, horrek logika beti berdina eramaten du. Gai marginalak tratatzen dira hizkuntza txiki hortan, eta gai nagusiak aktualitatea eta beste joaten dira hizkuntza nagusian. Orduan, bi hizkuntza daudenean, eta bat minorizatua eta bestea nagusia, eta gainera 300 gehiago milioirekin, badakizu bat kompetentzia hortan beti azpian gelditzera kondenauta dagoela. 1977-1979ko tarte hortan konfirmatu egin ziren gure eta orduan zeudenen kalkulu horiek. 1979-1980 urte hortan sekulako krisia dago eta gelditzen direnek erabakitzen dute egin behar dutela prentsa euskara hutsez, hori delako berme bakarra euskarak modu normalean funtzionatzeko. Egin nahi dutela prentsa nazionala, eta beraz, euskaraz bakarrik egiten alda prentsa nazionala. Eta egin nahi dutela prentsa bat, nun langileak izango diren komunikabidearen jabeak. Helburu honekin, bertakoak militanteak izatea, baina aldi berean militantzian profesionaltasunez jokatu ahal izateko. Eta hortik etorriko zirela, pixkanaka, ekarriko genituela proiektu berriak. Tartean, egunkari baten asmoa, ja, buruan zegoena. Hedabideak laguntza handikoak izan daitezke hizkuntza komunitate txikientzat. Hiztunek ideia, arazo edo ikusmoldeak partekatu ditzaketelako bertan. Nolabait, guaren ideia txertatzen dute, alegia, komunitatea egiten dute. Horretaz gainera, hizkuntza indartuta garatzen dute. Hain zuzen hizkuntzaren probalekoak direlako, egunero sortzen dira kontzeptu berriak. Eta sarritan komunikabidetan erabakitzen da ze esamolde edo hitzekin izendatuko ditugu. Horregatik, estandarizazio prozesuetan hedabideen garrantzia handia da. Euskal Herrian komunitatearen ideia txertatzen tokiko hedabidek egin dute lan gehiena. Eta aldiz, hizkuntzaren estandarizazioa gehien bat hedabide nazionalen eskutik etorri da. Hemen Iruñerrian, zertarako behar dugu geure bezalako hedabide bat, hain zuzen, jendea biltzeko, euskaldun jendea biltzeko. Eta nola biltzen da jendea, izan diteke denak, ez da, toki batean, ordu jakin batean elkartzea. Baina beste modu bada, bakoitza dagoen tokian, dagoela etxean, etxean edo lanerako bidean, eta elkartzeko modu bada irrati zerbitzuak eskaintzen duena, ez? Zertarako ba, gauza handiak eta txikiak kontatzeko, eguneroko pozak, eguneroko tristurak eta nahigabeak, laguntasuna, konpainia egiteko, eta jende horrek ere
hau oso garrantzitsua da, mintzalekua izateko. Kolektibo baten parte izateko, pues, behar dena da, konpartitu eta komunean dauden elementu horiek bizitik eduki. Ez? Eta kasu honetan, hizkuntza ez dago zalantzarik, komunitatea egiteko tresna nagusia da, komunikazioak egiten du, komunikazioak komunitate horri ematen dio, pues, talde izateko indarra. Eta komunitate horrek behar du, barneko bere jenden arteko komunikazioa zuzen kolektibo izaten jarraitzeko. Bilera egin du goizean enpresarioekin, izquierda ezkerra, bestetik iruzur fiskala eta paradisu fiskal ezagitu da. Hizkuntza txikiek estandarizazioa behar dute eta handiek egina dute. Hizkuntza guztiek behar dute estandarizazioa, kontua da hizkuntza txikiek ez dutela egina. Hizkuntzaren eredu estandarra tresna zorroztu bada. Bestela, tresnak zorroztu gabe daude, lan horretarako. Komunikabideen lana alde horretatik estandarizazioari begira funtsezkoa da. Nik esango nuke eskolarekin eta administrazioarekin batera, bueno, hoie direla hiru zutabeak, hizkuntza bat estandarizatzeko. Gurean edozer gai atera daiteke munduko edozein bazter. Eta hori guztia eman behar duzu modu komunikatibo batean. Orduan, gero eragina izugarria da. Adibide bat jartzeatik, gurean, orain dela 20 urte, euskaldun alfabetatuek ez zuten gaur bezala erabiltzen, eman dezagun, adostu hitza. Gaur egun edozein euskaldun alfabetatuk ulertzen du eta erabiltzen du. Orain dela 20 urte hori ez zen gertatzen. Hori zergatik gertatu da? Gertatu da poliki poliki arian komunikabideen bitartez zabaldu delako hitz hori. Orduan bidea zein da? Bidea da hizkuntzan bertan arakatzea, hizkuntzaren sustraietan astaka egitea eta hizkuntzak berak baduen baliabideren bat hori adierazteko. Lehen, edabideak sortu eta garatzeko orduan, hizkuntza txikiak desabantailan ziren hizkuntza hegemonikoen aldean. Ez baliabiderik, ez tradiziorik, ez eta babesik. Horrek, komunitate txikien menpekotasuna eta asimilazioa erreztu baino ez zuen egiten. Hizkuntza hegemonikoak bere egiten zituelako esparru guztiak. Gaur egun ordea, internetekin aukera berriak zabaldu dira. Kontutan hartu behar da ondorengo ideia hau. Norbere hizkuntzak bere egiten ez dituen esparruak, espainolak, frantsesak, ingelesak edo beste hizkuntza hegemoniko batek egingo dituela bere. Beti berbaitzen du hizkuntza gutxitu eta olako terminotan, internetek eraitzen dabena da, termino horrek baino beste batzuk erabiltzia. Eta euskera bihurtzen da, euskera global bihurtzen da, hizkuntza global ikusten du. Esan nahi da horrek territorioa libreagoa dela. Eta gainera euskera zeldu genkela mundu zabalera. Horrek guzti zaldatzen dago kontzeptua, eta asko dakago etxeko horretan. Internetek ez da derrepente komunikazio sistema guzti aldatuko. Baina gisa da, jarri da bela, ez bakarrik hizkuntza komunitate handiko enpresa erraldoiak esaten guk zer nahi duen irakurtzea. Herritxarra bera da informatzaile. Eta herritxar horrek asko ez izan arren bebatuta, informazio kanal oso potente izaleike. Demokratikoagoa da? Bai. Eta gainera, merkiagoa da, beraz, askok engeinke informazioan lanketa tresna honekin, eta etorkizuna horti dator, baina etorkizuna gaur da bebai internet. Internet daukana da diversitatea, izan beba esaterako
hau izaleke portal bat, generalistia, komunidade txiki batekoa, baina generalistia, izaleke moduan berria, komunidade handitxokoa, baina generalistia bai, baina internetek ematen dagoen aukera honena da, gauza txiki askon batura ileikela. Euskal komunitatea osatu leikela, gauza txiki eta berezitu askokin esaterako. Bat, sukaldean.com, sukaldaritza, baina euskera hotzean, baina remoduan izaleke musikako webgune bat. Tratoko dea musika estilo diferenteak mundu mailakoak, baina euskaldunenak be referentzia bat euko da. Ero teknologiakin lotutako webgune bat. Ero izaleke bakarrik euskarazko tokiko telebiztena dan webgune bat. Eta horrengo dea itxendean erreportaje guztiak. Bai kiroletakoak, bai kulturakoak, bai politikako eztabaidak, danetik. Eta izan leike moduan tokiko telebiztena, ba, adibidez, kantuakin lotutako webgune bat. Hau da, ekimen bat, 800 piku ume euskaraz kantuan jartzen dituena, ekimen telebiztako ekimen bada, baina beran jarraipena dauka blog baten, eta bere situa da zela baitz. Bakarrik ona sartuko den jente asko dago. Generalistetik datorrelako edo zuzen-zuzenean. Baina olakoa dare euskaraz, mila, komunidad txikisak be, elikie, ze kostuz be ez da horremeste. Hizkuntza txikiek irratian eta interneten dituzte aukera gehien. Ahozahokoa delako komunikazio modu naturalena. Eta internetek eskaintzen dituen aukerak guztion esku ditugulako. Hori da asteko modurik errazena. Eta horrela, tokiko hizkuntzek espazio berriak irabaz ditzakete. Eta hau ez da baztertzailea hizkuntza hori ezagutzen ez dutenekiko. Hau da, hizkuntza bat bestearen mailan jarri nahi izatea. Horretarako garrantzitsuak dira hedabideak, baina baita ere hizkuntza bera arautzea. Hizkuntza estandarrak sarritan hasieran ulermen arazoak sor ditzake hiztunen artean. Baina hizkuntza guztiek egin duten prozesu bada eta beti ondo atera da. Ezin dugu gehiago itxaron. Egia da, interesak batu eta konsensuak lortzea gauza ederra dela, baina batzuetan ekimena hartu beharra dago. Gaur egun, jende askoren aleginari esker, Euskal Irratiak ditugu, Euskal Egunkariak, Euskal Aldizkariak, Euskal Telebistak eta Euskal Edukiak interneten. Hori guztia daukagu, jendea konturatu zelako, kultura edozein armada baino eraginkorragoa izan daitekeela herri baten jarraipena ziurtatzeko. Jendea ohartu zelako, elebitasuna ez dela bidea hizkuntzaren geroa bermatzeko. Jabetu zelako komunitatearen bihotzari begiratu behar zaiola. Bertan eta bertakoentzat esan zuelako. Hitza eskuetan hartu zuelako. Gure geroa hizkuntzari lotua dago. Argirik sartzen ez denean, epeltasunik ez denean, niretzat arroz naizenean, bakea urrun